Mac and the Myers Bostoneko taldeak garaje rock klasikoaren estiloa eta energia eramango du Eldoradoko holtzara. Haiekin batera ariko da Lie Detectors talde gipuzkoarra, rock and rollaren indarra eta umorean hasten dituen taldea. Nadie es capaz de llegar a donde él llega. Nadie se atreve. Está realmente Juan Davila Iruñeko baluartera itzuliko da 3 gauez, El Palacio del Pecado ikuskizunarekin. Improvisazioan oinarrituta, komiko madrildarrak bekatu nagusien inguruko errepasoa egingo du, publikoaren parte hartzeak gidatutako emanaldian. Que por qué Juan puede hacer lo que hace. Para entender esto, primero de todo hay que saber de dónde viene Juan. Toulouseko Ballet du Capitolek bidantza pieza aurkeztuko ditu kursalen. Semiramis Ángel Rodríguezen koreografiarekin eta Don Juan Eduard Klagen koreografiarekin. Bi piezek Glucken musikaren adierazkortasuna eta dinamika nabarmentzen dituzte. Alai familian, 6 urteko haur baten begiradatik abiatzen den dantza garaikideko ikuskizuna da. Desberdin sentitzearen eta familia ereduen aniztasuna ditu ardatz. Ametsen bidez, familia normala zer den zalantzan jartzen du, iruditeria poetiko eta bisualaren bidez. ETS taldeak bihotzen konkista ikuskizuna Bartzelonako Palau San Jordira eramango du bihar. Bertsolari, abesbatza, txaranga eta dantza taldeekin batera, euskal kulturaren ospakizun kolektibo eta anitza proposatzen du Arabako taldeak. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.